eta humilki, errealitate politiko eta kulturalera garai ilunagoetan esnatu zen belaunaldi baten izenean. Iro belaunaldia izendatu gintuzten, urte hartan arestiren harri eta herri argirtea ratu zelako, eta ardo ustaldi hona izan zelako behar bada, beste da beste, sara urreta bizkaia, arre lertxundi urkizu, lasatarrak, Quintana, marikarmen garmendia, arri eta eta bat. Belaunaldiaren ezaugarri bereziena gazteak izateaz aparte, zera zen, ikasla ginela, donostiarrak asko, lurren nuklea osatzen genuen beintzat, eta garaiko edozen ikasleen antzera na genuenak. Geure burua gazte revoltaritzat aldarrikatuko genituenak. Gure bizar, bibote eta Ileluzeekin, luzeekin, eta mongomeriz, Simon sola batez ere mongomeriz, baina euskarri uko egin gabe hori guztia. Modernotasuna ez zela Euskaren etxai aldarrikatzen genuen, eta agian ideia hori ondoen adirazten duena, mila bederatzireun da irurogeita seiko urtarrilaren ogeita iruan, ospakizun handietarako jantzitako viktorio Eugenia antzokian antolatu nuen jaialdia da. E, aurten egin ditu berroita marrurte, hain zuten ere, 2006 berezi honetan. Bertan bildu genituen, gerora ez dok amaigo osatuko zuten kantariak, zuaznabara nabara nahiei joarazi genien orduan galtze hartzegoen txalaparta, eta aurkezle gisa gazteok inzaian zaitezte jeie edo nahi duzuena, baina lehenik eta beti euskaldunak aldarrikatzea egokitu zitzaidan. Ekitaldiaren eta beste hainbaten alma mater edo pater inakide dezan, jarraiko zuzendaria. Eta argia baten idatzi zuen anonimoa jaso genituela gure portaera gaitzetsiz, euskal harima, euskal esentziak traizionatzen genituelako. Agerikoa da bazirela orduan euskaldunak pekatu larria iruditzen zitzaienak iparragirre bezala gitarra lagun kantatzea. Aitortzen dut, atxeina izaten zitzaigula provokatzean, eri behintzat oso atxeina zitzaidan. Idatzi nuen lehen daiziko artikuluari ez naiz jatorra jarri nion izenburua. Gaur dezente lotxatzen hau manifestu moduko ark non euskaltasunaren esentziatzat nortasun eusaugarri gisa azaldu izen gauza ororen kontra agertzen nintzen, nire ez jatortasuna larrikatuz, txapelak simbolizatzen zuen guztiaren kontra. Antifolkorista ginen, folklorekeriaren kontrakoak hobezan. Euskara alboratu, txistua jo eta aurrezkoa dantzatuz, beren buruak Euskaldun jatortza terakusten zituztenen kontrakoak. Oteizaren akolitoen joera salatzen genuen, guren hortasuna folklore eta espekulazio metafisiko huts bihurtu naia alegia, eta hizkuntzari ematen genion lehentasuna. Euskalduna da Euskaraz nintzo dena, berresten genuen arro, Euskara, elementu integratzale tzat genuelako, no, jaio edo, no la edo, nola definitzen guintuena. Me siento en la necesidad de ilustrar con un par de pinceladas el contexto que nos tocó vivir para que los más jóvenes se hagan una idea. En mi infancia la vida de casa y la de la calle estaban radicalmente diferenciadas. Las de todos los niños lo estaban, pero las de los eskeldunes mucho más. Tanto es así que había compañeros de clase de quienes no supe hasta mucho después de dejar el colegio que eran euskaldunes. También recuerdo a otros que venían de los pueblos de los alrededores, a quienes les delataba el acento y les llamaban boronos. Umetako oroimena ni nirea itaberé sagumbat, se me alaba que buscarasésis izan konventizeko aleginean. Eta rigarre egin siza aita argudio utilitaristes baliatzen ikustea. elebidun izateak beste hizkuntzak ikasteko balio zuela eta esaten bai zion, gurekin, arrabakin eta nerekin erdara jotzen genuen erabiltzen zituen argudio abertzaleak Euskara da gurea etantzekoa kalde batera batera utziz. Geroago Euskal komiki bat moldatzen hasi ginenean, biobidek bultzatua izango zan ura ere, Amari eskatzen nion plazara joaten zenean, San Martin azokako baserritarrei saltzen saiatzeko, eta joa bailduta etorri hori zen esaten ziotelako haien umeek erdaraz bat egitela eta ez zutela euskarazko tebe hori behar. Alegia, Guardia Zibilak ez duela gure sukaldetan sartu beharrik euskaraz hitz egiteko, hitz egitea galerazteko. Irudipena dut, kalean beste ume euskaldun batekin gurutzatzen ginenean, marka berarekin markatutakoari begiratzen zaion begiez, begiratzen geniela, eta gogoan dut dena esatearen, elduren batzuk behikotasunez agurtzen gintuz dela arrebari eta bioi kalean euskara zentzuten zigutelako, eta bertan gerara ziere egiten gintuzten, apaisak eta fraidez zaharra izaten ziren generalean, euskarari eutxi behar geniola esateko, eta guri amorru ematen zigula dut gogoan, ze guk normalak izan egin nuelako eta ez besterik. En aquella época muchos intelectuales vascófilos se pasaban al castellano en cuanto la conversación adquiría un nivel elevado, incluso para polemizar sobre asuntos filológicos relacionados con el euskera. Yo lo solía ver aquí al lado cuando este edificio albergaba la biblioteca provincial y José de Arceche era su bibliotecario. Perdónenme, pero el recuerdo se me va a aquel espacio entre dos salas de lectura en el que solía estar un sombrío escribiente con bata gris que hacía uso de una escupidera de porcelana. Y aquel día en el que estando yo consultando el fichero, José de Arteche me reconoció, me preguntó en euskera si era yo, y señalándome con dedo acusador, me gritó como de trueno que tendría que pedir perdón de rodillas a Euskal Herria por lo que había escrito. Lo dijo en euskera, entre dos, entre dos salas grandes repletas de gente, y me sentí morir de vergüenza, dado que pensarían que me acusaba de robar libros, puesto que muy pocos debían entenderle y muchos menos deducirían que el motivo de la bronca era que con mis 24 años venía de publicar una novela sobre el aborto a la que el hoy reputado grafista Alberto Corazón había puesto una santa bernardette en la portada. Guk gure albide urrien eurrien antzilardegiaresti beobide beobide beti eta beste zenbaiten bidetik zabalduna izan genuen euskara jakinduriaren aremu guztietara. Borondate hori lur argitaletxeko astapenak izeneko liburu sailean gauzatu sail ez alferrik, Ricardo Arregiren politikaren atarian liburu postumoak eman zion Gure belaunaldiko giltzarria izan zen Ricardo, ura zen helduena, langileena, intelektualki do, doatuena gure artean. Gazte erakarria izateaz gain, irekia zen, realista, zentzuduna eta ikusmen politiko handikoa urteek ematen didaten ikusmiratik, ausartuko nintzateke esatera, ura zela gure artean zentzu politikoa zuen bakarrenetakoa. Gainerako gehienok zerua saltatzea amesten genuenean, ark ordurako aurre ikusten zuen daukagu nauze izango zela etorkizuna, eta daukagu nause hoetzeko prestatu beharra zegoela. Behin ordu txikietan, andoainko plazan gen, ginela, onela esan zidan, egunen batean, Gipuzkoako diputatu izango naizkorteetan. Niri ulertezin hain zitzaidan desi hori, ezin izan zuen gauzatu, eriotzak istripu ergel baten bidez, goizik iraman zuelako, baina ezagutu genuenok badakigu gauza zela horretarako, eta nahi izan balu lehen izateko. Hemen ondoan elkano kaleko lasarte eta bernan ezautu genuen elkar, itzordua burukide batek antolatuta, egunkariren bat eraman behar genuen eskuan, ez dugu zein, Eta nik ari galdetu behar nion antoin alzara, eta arek niri eta zu donostia alzara. Ezkutuko neurriera bat alferrikakoa, biharamunean adizkide bihurtuta haren etxeko frontoian ari baiginen pilotan. Intelektuala eta ekintza gizona zen, Ricardo. Kamusen gizako gizon gorbataduna duna, baina zigarrorik gabe. Haren izan zen Euskal Herri osora zabaldu zen alfabetatze kanpainaren ideia asmo handikoa, gero bere arreba begoniak gidatuko zuena, eta urte batzuk eman genituen elkarrekin herri zerri edo zer gai izpide, solasaldiak ematen geure prestakuntzarako beharko genuen ari denbora lapurtuz. Desberdina ginen, ura serioago ni biurriago, harka animatu ninduen idaztera. Zeruoko argia ere hemen gertu zegoen kaputxinoetan, eta Rikardok herriak eta izonak politika zailaren kargu hartzen zuen, Jose Manuel Toledoren laguntzaz, nik zail berri bat sortu nuen, gazte naiz, harinagoa eta literariagoa nola baita esateko. Oita bat inguru izango nituen, Rikardoko itairu, John Kennedy hil zutela baitu dugoan, iru itairua izango zen beraz. Kennedy imperioaren burua zen iretzat, baiako txinosin baditu zuena. Rikardok artikulu bat eskaini zion, gizon bat ...ildute titulatu zuena. Izen buru hona, betiko markatu ninduena, eta urteetan jasan dugun indarkeria politikoaren aurrean, haren jarrera zer nolakoa izango zen adirazten didana. Ez nimestekoa dut, ekitalde honetan Ibon Salasola ipatzea. Ibon intransigentea zen erregelkeriarekin, arrunkeriarekin, nabarmenkeriarekin, horteradarekin. Sudurfina zuen, metafora da, oso zorrotza testu aten bere izgarri hori, dena delako zera hori literario kalifikatzearen merezidun egiten duena. Asmatzeko. Literario zera hori asmatzeko, esan nahi dut. Iboni Bidali nion esan duen bezala fururgetik nire lehen nobelaren novelaren izkuizkribua luma zidatzia eta testu bakarra legia, beste kopiari gabe gelditu nitzela, esan nahi dut. Posta zerbitzuarekin fede handia nuen honbait, edo eskasa nobelaren balioaz eta ezitzaidan galtzerik inporta idaz elo batek irakurri ondoren esan bai zidan ez nuela oso euskera txukuna. Kontua da iboni guztatu egin zitzaioa eta berri dazten lagundu zidala. Behar bada beraren gatik izan ez balitz, ez nuen lehen nobelagura augura argitaratuko eta ez zen bigarrenik ez urrengorik ere izango. Ez dakit bultzada eskertu behar ote Aitortzen du denbora luzean bera izan dela nire irakurle eredua esaten zaiona. Idazten ari nitzela aldiz eten izan dudala lana neure buruari galdetzeko, ibonek zer pentsatuko zukeen irakurriko balu, sudurra zimurtuko hotelitzaiokeen. Ez nituzke aipameni gabe utzi nahi, gu baino adin handiagoko batzuk. Ez iren gutxi izan, jende ordurako ospetsua, laguntza eta babesa eman zigutenak. Carlos Santa Maria edo Koldo Michelena kasu. Gazteriak arrazoi biologikoa duela aldarrikatu zuen Michelenak Euskara batuak ez zuela atzera egiterik adirazteko. Onartu beharra dago alaber Euskaltzen diak oso goiz ireki zizkigula ateak eta alfabetatze kanpainari eskaini zieza babes guztia eskaini ziola. Euskaltzen bilera gehienak hemen jauregi honetan bertan egiten ziren, Berez, Gipuzkoa plaza inguru honetan gauzatu izan dira, Euskal kulturaren munduak bizi izan dituen gertakari garrantzitsuen etakoak. Hemen jaiozen Euskal prentsa, hemen entzuzen lehen aldiz Euskara antzoki batean, eta horregatik azpimarratu nahi dut donostiaren eta Euskararen arteko lotura. Bide batez, omendu nahi dut nire abaino omende bat aurretiko belaunaldi donostiarra, hemen dikampo mereziko zukeen aitorpeni jaso ez duena, ideiaz eta ogibidez liberalak ziren idazleez osatua. Antonio Arzak, Indalezio Bizkarrondo, Marcelino Soroa, Vitoriano Iraola, Serafin Baroja, Serafinen seme Piok, ez duen donosti asko maite izan jakina denez. Behar bada itaren figurari kontra egiteko, Serafinek donostiari zion maitasuna neurrigabea baizen eta dena esateko semeak ziurrenik ezion barkatzen mehatzein geniari batek familia berazteko beharko zukeen denbora eta kemena euskerazko operak idazten xautzea. Pio Barojak bere aitaz eta haren lagunez esan utzi zuen, destainaz eta mespretsu apur batez iruditzen zait, haiek kanpokoaz hemengoentzat idazten zuela, eta bera berriz hemengoaz kanpoan ere ezautu zedin. Don Pio kaitaria txikitzen zion asmo bera zen gurea. Ezin bestela izan, erdara itzuliak izateko inongo asmori gabe euskaraz idazten genuen ez, eta kontuan hartzekoa da txilardeik bezala nik neuk ere nobelaren bat kanpoan girotu nuela. Gauza kaldatu egin dira ordea. Gaur egun bat baino gehiago dira guretik kanpora irakurriak diren Euskal idazleak, naiz eta etxepare poetaren eta izen bereko erakundearen naia euskara jalgi adi mundura, gehienetan gaztelaniaren bidez gauzatzen den, gero eta sarriago eta epe laurra itzultzen baitira euskarazko lanak gure beste hizkuntza horretara. Asko dira egiteko modu berri horrek gure literaturaren garapenari ekarri dieza ondorioak, eta gehienak onak izango badira ere, ezin ukatu epe luzera tan gureo y la perea riscuaquere. Hemos crecido a gran velocidad y crecer nos obliga a enfrentarnos a nuevos desafíos. Resulta evidente que había que andar el camino y debemos felicitarnos por los indicadores que, como la tasa de hablantes, difícilmente pueden ser más positivos. Pero tampoco debemos incurrir en un optimismo imprudente, el optimismo de aquel que cae de lo alto de un rascacielos y que, al pasar por el piso 17, cuando le preguntan qué tal, dice, de momento, muy bien. Tengo la sensación de que nos encontramos a medio camino hacia alguna parte, con el culo entre dos sillas, si se me permite la expresión, entre el desarrollo y el subdesarrollo, por decirlo así. Y como he sabido, los especialistas en desarrollo advierten que en muchos aspectos la fase intermedia puede ser la más peleaguda, puesto que no es raro que concurran en ella factores negativos de los otros dos estadios. Lo que pretendo señalar es la necesidad de evitar caer en la autocomplacencia, de ser autocríticos y perarse a considerar si no sería útil tratar de recuperar algunas actitudes y prácticas del pasado. Añoranza de aquellos tiempos, nostalgia de viejo, es posible. ez naizela jatorra aldarrikatzen jarraituko nuke. Eta diraziko nuke mundua doan bezala doala, ez dudala uste ziurgabetasun ego era gainditzerik inoiz lortuko dugunik. Beti izango garela bereziak alegia. Eta hobekuntza etortzekotan, ez aigula mimetikoki handiek egiten dutena kopiatzetik etorriko. Inglesa edo gaztelania edo katalana bera, ez aizkigula baliagarriak eredu ezala eta ez dugula beste remide horik originalak izatea baino. Artuko nituzke txikiago eta pobreago gineneko kompromisoa, erakundeen babesik ez genueneko entusiasmoa. Faltan sumatzen dut, jendea euskaltegietara, maitasunaren eraginez, elkartasunagatik eta dibertigarria zelako joaten zen garaia. Gurasoak ikastolaren aldeko autua egiten zutenekoa, haietan egitasmo aurreratuenak ezartzen zirelako, Eduirakas le ha comprometido en axirelaco. Mira, tendud cultura arenta su cultura aren mugac, literatura areneta su literatura aren arte coac, arguiago denbora. Me apena la creciente antropologización del término cultura, que cualquier cosa, correr con un eslogan en la camiseta, tirar de una cuerda de un lado a otro en un puente, abrir un grupo de paraguas de colores en una playa, cocinar balcalaba al pilpil en una plaza, se considere cultura. Me da rabia la reducción de lo cultural al entretenimiento, que las inversiones en cultura se tengan que justificar como medio para atraer turistas que compren camisetas bas country y coman banderillas. Me da pena que muchos jóvenes abandonen la escuela sin saber leer, la mayoría sin saber música y que se intente obviar que disfrutar de la mejor requiere entrenamiento. eta euskolan euskal nuntzen den gehiengoa gutxiesteko hauzoko beren euskerie aldarrikatzen duten gazteen arrokeriak. Ezin jasan dut euskal telebistan erabiltzen den euskera sarritan ulertezinak. Errabia maten didate beren lanaren arrazakeria zabalkundearen izenean justifikatzen dutenak. Penagarria deritzot sormen kulturalaren eskakizun maila jasteko joerari artezina diru publikotik arrunkeria eta zaborreria ordaintzea eta promozionatzea gazte izuzendua denean eta eskolan bereziki. Atzo bezala, gaur kalitateak salba gaitzakeela pentsatzen dudalako. Nahi egon uke norbaitzuk beren aldarrik apenetan hain urrun joango ez balira. Kudeatu dezakeguna baino gehiago eskatzea ez aitintiligentea iruditzen. Deskonzertatu egiten hau zeinen zorrotzagaren eskakizunetan, askotan, aulenarekin, intoleranteak izatera ino, eta zeine pelak, otzanak eta amore maileak Euskara zokoratzen eta mespretzatzen den beste egoera batzuetan. No entiendo a quienes son incapaces de asumir que la euskera necesita de todos, incluidos los que no lo hablan me parecen tan patéticos los que llevan la boina con orgullo como los que se, avergüenzan de ponérsela. Ad infinitum jarraitzea nuke edo absurdun, baina sobera gainditu dut arrazoizko denbora. Azitako moduan amaitzera noa beraz, eskerrik asko belaunaldi baten izenean jasotzen dudan ohore honengatik. Lehen eta orain egin dudana disfrutatu zein dut, inork ez dit ezer zor beraz eta inork ezin dit gehiago eta hoeto egin ez izanaren damurik kenduko. Eskerrik asko.